da errezarantzutie, txiki zen nintzenetik oinarte pila bat estilo musikal zapaldutaz, bai jo, bai entzun, egunien zier pila bat estilo diferente entzutetaz, baina aukeratzekotan gorputzek beti tiretzezte ipar Europako taldietara. Bat elegidutekotan Lucifer elegiduko dut, baina beste asko bat ustez burura, The Helicopters, Backyard Babies, edo The Hype. Kasu honetan arbidekot eta elegiduko dut hilean destuzi zen Raw Power diskoa. 70. hamarkadan argitaratu zen, destuzizek itziman, eta erabaki bian estu izora sartzie, Londresen, eta nahazketa prozesuen David Bowiek parte hartu ban, eta oso klaru ikusten da album honetan beran pintzelada artistikoa. Da, nintzen geratuko abesti bategaz bakarrik, album osoa guzteta jatea abesti guztizen sekuentzize, eta ezagutu naben, Niña Coyote eta Txiko Tornado hasi ziren nien gestetan euren lehenengo lana, Give Me Danger sartu bien bertsio moduen, eta horri zen lehenengo biderra entzunabena hip-hop eta destutzizera introduzi duten hasi nintzen. Gustoko kantu bat, elegidu dut The Gits taldien Second Skin. The Gits taldie gaur egun ez dago aktibo, estatu batuetakoak ziren, 93. urtin itzibien ze euren abeslari ze hilin bien bortzatu eta hilin bien, Mia Zapata. Eta abesti honegaz, ez da aproposena, bai hasi nintzen baterize ikasten. Da bombo kaja lehenengo minitzu eta rize tukutaka, eta asko entzun dotan abesti bat izen da. Guztetan jate asko Nina Simonen Feeling Good. Feeling Good da bertsio bat musikal batetik datorrena, testu batetik dator, eta artista asko egin dabe bertsioneu, baina asko guztetan jate Nina Simonek zelan interpretetan dauen. Oso mezu positiboa da, orainaldiko testu bat da, baina berak zelan musikalizetan dauen hibrido hori triste eta postasunen arteko asko guztetan jate. Eta batzutan, askotan mantra da niretzako, ez da, aldaketak dauzenien eta aldaketari aurre egiteko mantra. Pilo bat referente aukindotaz, ez bakarrik gitarra joliek, bai bajularizek, baina bat elegidutekotan guzteko jaten aipatzie Big Mama Thornton, dala estatu batuetako personaje bat, 50. hamarkadan bluesen inguruen mobidu zana eta bluesen kasgora jarri bana, Muddy Waters eta holako beste artista batzukaz. Eta, ez da berari buruz asko berbarik eitzen, da dekoz hiru ingrediente esenziala diena, dala emakumie, dala afroamerikarra eta dala blues woman bat. Entzuten dut goiz guztizetan, biniloa jartze dut kafetxo eitzen hauen bitzartien, da entzuten dutaz blues biniloak. Gero, ez dekot kolekzio oso handize, beraz beti nau vinilo bardineri bueltak emoten, baina erostekotan musika guztetak jate vinilo formatuen erostie, baina bai badagize streaming bidez gehiago entzuten dutela, kasunetan Spotify erabiltzen dut asko. Oso berezize iruditzu jaten Jacksenegaz emon genuen lehenengo kontzertu atzerri zen, izen zala Burdeosen, Lantidot salie, dala Burdeos irizen dauen zala txiki-txikitzu bat, eta bodega antzeko bat deko behien, eta asko guzti jaten leku bada, ez bakarrik kontzertu ondortiakulako, baizik eta frantziko underground mugimenduari buruz asko ikasina belako leku horretan. Guztetan jat asko, Bermion dauen taberna txikitzu batera joatie, Beleza Malandra, ez dakit aipatu badan hemen beste momenturen baten. Belezak oso taberna txikitzue da, eta bertako ugazabak oso musika ona jartzen dabe, beti, eta oso agenda kuriosoa dekie, ekarten da bestalde lokalak, nazionalak, internazionalak, eta pandemia aurretik joaten nintzen asko ikusten, baina pandemia zozoien gehiago joaten hasi nintzen, ze izen zen leku gitzienetariko bat ondino agenda hori mantentzen jarraitzu bana, eta oso eskertuten hau, taberna horreri arnaza izena guretzako. Azkenengo kontzertue zentzazio horregaz urten nintzena, izen zen The Hype zen kontzertue, Miribilan emon biena 2021, eta oso guai egon zen, ze erosi genuen zenien sarrerak, aukin genuen agindue jesarritze egoteko, metro tardiko distantzia aukitzeko, eta egunien bertan, edo aurreko egunien legerize aldatu izan, eta danok egon izen alginen zutunik, euren gandiko zurbil, horregaz geratzena. Erosin haben Iron Maidenen Dance of Death diskoa. Ni hasinaz musika munduen introduzi duten nire aita gaitzik, nire aita oso jebizali da, eta sasoi horretan Iron Maidenen kontzertu askora bat ezten, eta Iron Maiden asko pintzetazten, da CD hori falta jaten. Hori izen zen lehenengoa. Hiru esangotaz,
irurek erosetaz, más o menos, sasoi bardinen, da Mike Makowskin azkenengoa, Howlin' Wolfen beste bat, eta Vulken barrize, Vulken ez da. Iruditzute jate Euskal Herri mailan dauenik eta gaur egun talderik potentienetarikoa edo niri gehizen interesetan jaten taldie.